Carmelo. Carmelo. Bai. Carmelo. ¿Estoy yo? Carmelo. Carmelo? Batian entzuten da, Batian, bai. Ez dakit. Baina ontxe, batian, bai. Bale, oso ondo, Bai. Bai, entzuten dut. Bale, bai. Victorian hori, bai, bale. Bale, ados, bai, bale. Bai, esan. Ez duzu zer entzuten? Fenomeno. Ontsa hasiko gara. Ez. Bagoiat? Bai. Venga, bai. Ados. Bale. Arratsaldeon guztioi, gaurko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Lehenengo puntuan, 2008ko uztailaren 28ko bilkurari dagokion akta irakurri eta onartzea. Aktaren gainean ekarpenik badau? Hau batez onartzen da. Bigarren puntuan, udalbatzarraren 2008ko ekainaren 2ko akordioaren aurka, Angel Langaran Bitoria eta Jose Ramon Langaran Bitoria jaunek ezarritako 291/2020 zenbakiko administrazioarekiko auzi errekurtsoan agertzeko dekretua berresteko proposamena. Ikusita 271/2020ko zenbakiko administrazioarekiko auzi errekurtsoa, 2008ko ekainaren 2koa
osoko bilkuraren akordioaren aurka, ikusita urgentziazko izanez gero alkateari dagozkiola egintza judizialak eta administratiboak erabiltzea osoko bilkuraren eskumenei buruz eta horren berri eman beharra duela berresteko egiten den lehengo bilkuran, horiek horrela hirigintza ingurumena eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. Lehenena, 261/2020 administrazioarekiko auzi errekurtsoa jarri izanaren jakinaren gainean geratzea. Bigarrena, N20/723 alkatearen ebazpena berrestea, 2020ko irailaren 10-koa. Eta hirugarrena, erabaki hau hartu izanaren berri ematea, Donostiako administrazioarekiko auzien bat zenbakiko epaitegiari. Interbentzioak? Beraz, onartzen da. Bai, Maider. Puntu. Bosketa eskatzen dut. Puntuaren bosketara pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. Hamabi baiezko eta 9 abstentzio. Beraz, onartua gelditzen da. 3. puntuan, antolamendu esparrua 79. Musakola esparruko hezkuntza ekipamenduko partzelen hiri antolamendurako plan berezia behin betiko onartzeko proposamena. 2020ko urtarrilaren 16an egindako bilkuran, tokiko gobernu batzarrak erabaki zuen hasiera batean ontzat ematea, Musakola esparruko hezkuntza ekipamenduko partzelen hiri antolamendurako plan berezia, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak sustatua. Dokumentua jendaurrean jarri zen eta hartarako emandako epean ez da alegaziorik aurkeztu. Arloko eskuduntzak dituzten administrazioei txostena eskatu zitzaien. Horiek horrela, udal batzarrari proposatzen dio hirigintza ingurumen eta mugikortasunaren batzordeak, behin betiko onartzea A79 Musakola esparruko hezkuntza ekipamenduko partzelen hiri antolamendurako plan berezia aurkeztutako azken dokumentuaren arabera. 2. Agiriaren ale bat bidaltzea Gipuzkoako Foru Aldundiko antolamenduko eta lurralde sustapeneko departamentuari dagokion erregistroan gorde dezan. 3. Indarrean sartu dadin, argitaratzea behin betiko onartzeko akordioa eta planaren hirigintza araudia Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Gainera, argitaratzea behin betiko onartzeko akordioa lurralde historikoan edapen handiena duen egunkarian edo duten egunkarietan. Interbentzioak? Boskatzera bai eskatzen dut. Bale. Puntuaren boskapetara pasatuko gara, puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. 12 baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da. 4. puntuan, Construcciones Murias S.A. Biteri eta Laubide aparkaleku gunearen ustiaketa eta kudeaketarako administrazio emaki da APK 76 aparkamentos SLUri legetzeko baimen eskara aurkeztea. Construcciones Murias enpresak Biteriko eta Laubideko aparkalekuen gunea ustiatu eta kudeatzearen administrazio emaki da kontratuaren adjudikaziona eta APK 76 aparkamentos enpresak idatzi bat aurkeztu dute. Zeinaren bidez, udal baimena eskatzen baitute aipatu kontratua lagatzeko APK 76 aparkamentos enpresari. APK aparkamentos SLU enpresak betetzen ditu baldintzak emakidaren kontratua lagatzeko. Horiek horrela, hirigintza ingurumena eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Udal baimena ematea Biteriko eta Laubideko aparkalekuen gunea ustiatu eta kudeatzearen administrazio emakida kontratua lagatzeko APK 76 aparkamentos enpresari. Baimena ematea baldin eta aurkezten bada behin betiko bermea jarri izanaren frogagiria, 120.000 eurokoa. Lagapenak
ondorioak izan ditzan, eskritura publikoan formalizatu beharko da, esleipendunaren eta lagapen hartzailearen artean, eta jasoko da kasu guztietan APK 10 aparkamientos eta APK Gestión aparkamientos enpresen erantzunkizun solidarioa. Eta kopia bat bidali beharko zaio Arrasateko udalari. Arrasateko udalak eta lagapen hartzaileak gaitasuna eta kaudimena egiaztatzeko erabiltzen dituzten enpresekin batera, administrazio kontratu bat formalizatuko dute. Alderdien eskubideak eta betebeharrak arautuko dituena, bere garaian onartutako eta kontratuaren zati diren agiriekin batera. Eta une horretatik aurrera, lagapen hartzaileak APK 76 aparkamientos enpresa subrogatuta geratuko da lagatzaileari legokiokeen eskubide eta betebehar guztietan. 2. Ahalmena ematea alkate udalburuari edo legez ordezkatzen duen alkate ordeari aipatu kontratua sinatzeko. Interbentzioak? Bai, Igor? Entzuten da, ez? Carmelo, entzun da. Bale, nengo eta behin arratsaldeon bertaratu zaten guztioi. Argudiatuko da gai hau, batzordean, egintza batzordean argudiatu den bezala, kontu administratibo huts bat dela, inongo kutsu politikorik gabekoa. Murias enpresak, Biteri eta Laubide aparkalekuen ustiak eta emakida oraingoz duena, kontratuz eskubidea daukala ustiak eta emakida lagatzeko eta APK 76 enpresak behin irizpideak beterik eskubidea daukala emakida jasotzeko. Baina hau alde bakarreko egia besterik ez da, eta alde batera uzten du errealitatearen beste zati nabarmen bat. Zer ikusi duen Biteri eta Laubideren arteko Xereun aparkalekuen ustiak eta pribatuak, eta Arrasatearron ondasun publikoak. Alderdien arteko ikamiketatik gogoraratu behar da parkin hauek privatizatu egin zirela 2003an, eta arrezkeroztik bi enpresa pribatuek kudeatu dituztela, Gespark, hasiera baten bikain deitzen zen enpresa, eta Murias. Bi enpresen kudeaketa pribatuaren emaitza berdintxoa izan da. Emakidari, errentagarritasunik atera ezin, edo bestelakoa, arrazoi ekonomikoengatik, biok utzi egin behar izan dute. Orain, APK 76 enpresak hartuko du, baina inor ez da hartuko, hemendik eta hilabete batzutara, Gespark edo Murias enpresaren bide bera hartzen badu. Bien bitartean, Arrasateko mugikortasun arazo larriena izaten ari den hau, bere horretan jarraituko du. Edozein lekutatik begiratu ezkero, kudaketa hau desastre hutsa da Arrasatear guztiontzat. Eta ez dut uste, inorentzat mesedegarria izan daitekeen, orain erantzunkizunak gobernu ardurak izan dituzten bi alderdien artean botatzen hastea. Privatizazioa akats larria izan zen, bai. Baina gora honetan mantentzea ez da akats txikiagoa. Irterak eta konponbideak dira, Arrasatearren interesak mesedetuko dituen bakarra. Eta hor, eta ez beste inon, egun beharko litzateke eztabaida politikoaren gakoa. Prest dago da gobernua zentzugabeko egoera honetatik irterak aztertzeko? Beste hainbat hilabete itxaron beharko dugu berriz puntu honetara bueltatzeko, inongo konponbideri gabe. Honetarako borondaterik ikusten ez dudanez, tamalez, nire botoa kontu honetan kontrakoa izango da. Beste interbentzioak? Anuska? Bai, Urizar jauna, zure lehenik eta bain arratsaldean guztioi, egia da zure azalpenean esan dezu ez, hemen kontratu badago, kontzesio badago 50 da, 2003an eman zana, aurreko legealdian ere gai hau hemen azaldu zen, udal batza honetan, eta hemen gertatzen dena da, udaletxe honek daukagula kontzesio bat 50 urtetara. Eta hori, apurtu nahi bada, badakizuk ere ezagutzen dituzulako horriak, kontzesio horren balioa dala 9 milioi eurotakoa gutxi gora bera. Eta hori da daukagun gakoa. Eta gero, ez dakiz zer ikusi nahi duzun lagapen honekin, baina hemen gertatu dena da Muriasen, zoritxarrez Muriaseko ugasa batako bat hil eginda, eta bera oinordakoak ez dute jarraitu nahi
enpresa guztiak eta honekin, eta aurkitu dute enpresa bat guztiak eta honekin jarraitu dezaten. Eta ez dago inungo arrazoi ez tekniko, ez legalik, ze diktamenak esaten duen bezala legeak betearazteko gai aspektu guztiak betetzen ditu, eta ez dago inungo arrazoirik ezozko emateko. Eta horregatik dakar, oraintxe bertan hemen daukaguna da, lagapen honen berrestea, hori legeak alagintzen duelako, besterik ez. Mila esker. Beste interbentziorik, Maider? Nik, atzaldean. Gure botoa abstentzioa izango da, logikoki gure garaian edo gu gobernuan gingu zela ez bildu baizik eta Ezker Abertzalea gobernuan zengoela kontzesio hau kontratatu zalako, beste garai batzuk ziren eta beste baliabide batzuk zeukagun udal honetan eta kontzesio hori hartu zen urte larraikotarako, bai, horregatik abstentziora botako dugu, baina gogorarazi nahi dut bai, Mariak 2016ko goienako elkarrizketan, elkarrizketa horretan, oso argitzi zegoela kontzesioa negoziatu egingo zuela. Eta ordutik horrela ez da negoziatu. Nuska? Hor negozio 2016an esaten genuena zen, ordungo udal gobernuak lortu genuena izan zala guztiz itxita zagoen parkin bat martxan jartzea. Eta negoziaketa izan zen orduan, badakezute banketxe batek zaukala zala kudeaketa horren jabe momentu horretan, eta zegoela parkina itxita, egon dela itxita 10 urtetan, eta hor lortu zuen ordungo udal gobernuak batzuk berdina gareno, izan zala lortzea, parkin hori zabaltzea hori zen kudeaketa, baina bestela ezin da paperak dauzkagu eta zuk ere badakizu kontratu bat sinatuta dago eta 50 urtetara sinatuta dago eta daude puntu batzuk horrela daudenak, besterik ez. Maider? Bai, guk uste dugu bada zela bideak, beste gauza bada borondatia dauen edo ez da, ez nabilitz egiten zuen esaten zabitzen az, desblokeazio horretaz, nabilitz egiten Mariaren hitzaretaz, esan zauenean desblokeatzeko negoziaketak egongo zituela. 2016ko maiatzan. Puntua bozkatzera pasatuko gara, puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. 12 baiezko, 8 abstentzio eta ezezko bat. Beraz, onartua gelditzen da. 5. puntuan, adikzioen prebentziorako udal plana 2020-2024 onartzea. Arrasateko udalak aspaldidanik behar du adikzioen prebentzioa lantzen eta gaurkoan aurkezten den udal plan hau 2020-2024 epealdian udalak drogen menpetukotasunaren eta adikzio jokabideen prebentzioan garatuko dituen eskuartzen markoa zehaztera dator. Gauzak horrela, garapen komunitarioaren batzordeak honako hau proposatzen du. Adikzioen prebentziorako udal plana 2020-2024 onartzea. Interbentzioa? Bai, Maider? Bai, guk puntu honetan abstentzioa bozkatuko dugu. Lehenik eta behin 2008an egin zelako drogomenpeketasun eta adikzioen lehenengo plana, eta orain bigarren plana egin da, baina termino eta testua beretan mantenduz. Zergaitik, ze diru laguntzak, aldundiak, emate dituen diru laguntzak jasotzeko plana egin behar da, bai edo bai. Baina plan honen helburuak prebentziozkoak eta bai laguntza sanitarioa, osasun laguntza eta gizarte laguntza ematea drogetan sartuta dauzen arrasatearrei eta adikziotan sartuta dauzen arrasatearrei. Orduan, gure abstentzioa eta gure kritika dator ez dagoelako inolako ambizio politikorik gai honetan inolako diru gehiago sartzeko eta baliabide gehiago sartzeko. Herri honetan, drogarekin eta adikzioekin dauen arazoa oso larria da. Oso larria da. Eta ezin dugu beste alde batera begiratu, hori argi dago. Orain eman jako lizentzia bebai apustu etxe bateri kalian bertan zabaltzeko bere beste leku bat, jokuan egiteko beste leku bat, eta uste dut
udal gobernutik ez dela ezer egiten ari gai honen inguruan. Esaten digute, batzordean, hau ez dala Arrasateko udalaren kompetentzia. Eta ez da. Baina euskera besta, berdintasuna besta, kirola besta, eta horregatik badaukogu beste sail batzuk eta diru pilo bat sartzen da sail horretan. Orduan, gustatuko litzaiguke benetako inbertsio bat egitea, gai honetan. Benetako azterketa bat, ia zer gertatzen ari dan drogaren asuntoarekin eta adikzioen asuntoarekin herri honetan. Nola lagundu drogomenpekotasuna jasatzen duten pertsonen gantzatik honek, dator, gero, dakar, familien sufrimentua, beraien sufrimendua, gizarteratzeko arazoak eta kriminalidadea. Kriminalidadea ez dau fiskalak konponduko. Kriminalidadea konponduko dau baliabideak dituen udal batek. Eta prebentzioan egiten ari dan bezala, orain arte egindana berdin-berdinetan jarraituko du, baina laguntza sanitario eta osasun laguntzan eta gizarte laguntzan ez dozue inbertituko ezer gehiago, esan danez. Eta hau errore bada. Errore bada. Hirigintzan inbertitzen danaren 10% bideratuta be, asko lortzeko aukeria egongo litzake. Asko lortzeko aukeria. Eta pentsatzen dugu oso arazo larria dela, kompetentziaren asuntua eskuzagutza dela, bitartekoak falta direla, eta ambizio oso gutxi izan dozuela gai honetan. Bueno, oso gutxi ez, eske testua berdina da. Testua berdina da. 2008koa eta oingua berdina da. Eta alde horretik, abstenitu ingo garela, plana berriztu indidalako diru laguntza jasotzeko, baina herri honetan lan handia dauela adikzioen eta drogopemekautasun jasatzen duten pertsonen inguruan lan egiteko. Eta ez dakitze borondate adierazten da, gaur onartzen da plan berdin horrekin. Beste interbentziorik, Igor? Bai, bizkat, ekarpen txiki bat egitarren, ze guztizadoz Maider bozeramaileak egin duen irakurketarekin. Uste dugun plan honek jarraitasun hutsa planteatzen duela, eta ez duela beharrezko hausnarketa berririk inkorporatzen. Batez ere, somatu dugu arrazoi eta ondorio materialen gaia oso gainetik aipatzen dela, eta hauen zentralitatea kontuan hartu gabe ez dugu uste plan honek inongo epeluzerako eraginkortasunik izango duen. Bilduko bozeramaileak esan duenez duk ere abstenitu dugu gara. Noska? Benetan harritzen, no? Zuen interbentzioak. Zeren eta bai diktamena irakurrita eta nik ere pixkat gaia aztertu dut. Eta daramagun azkenengo urtean ez dezute inungo proposamenik eta inungo aipamenik egin plan honen inguruan. Plan hau hasi izan lantzen 2018ko abenduan, eta arrazkero 2018ko abenduan hasita eta 2019an martxoa apirileratia konfinamenduan sartu arte, egin dira 6 eztabaida talde antolatu ziren. Agipat elkarteak dinamizatuta gutxi gorabehera 50 pertsonek parte hartu dute plangintza honetan, besteak beste ikasleen eztabaida taldeari Mendikastolako eta Institutuko Batxilergoko ikasleekin, osasun eta gizarte zerbitzuetako eragileen eztabaida taldea, aisialdi kirol eta kultur eragile eztabaida taldea ere egon da, hezkuntza familia eztabaida taldea, zinegotzien eztabaida taldea, udal teknikarien eztabaida taldea. Ez dakit, ikusten badezute hain jarraikorra zala plangintza hau 2008arekin alderatuta hor izan dezute denbora asko, 2018ko abendutik 2019 osoan, zuen ekarpenak, zuen proposamenak egiteko, eta ez da egon bat bera ere. Ez dakit, badirudi orain ikusten dezutela ambizio zuegia ez dela, baina zuek ere lanketa horretan parte hartzeko aukera izan dezute, eta ez dezute ezer esan, ez dezute ezer egin. Orain harritzen nau, ona plenora dakakigunean, honen onarpena, orain zuen komentario hauek.
Ez dakit nun ikusten ez zuten programan, zuk ondo esan dezun bezala, programa honek bi ataldoko batez ere ez, prebentzioan, bai familia eremuan, eskola eremuan, aisialdian, jai giroan, 11 programa ezberdin, ez dakit, alor ezberdinak ikutzen ditu. Pena izan dezutelako denbora asko, eta orduan ez ditulugulako zuen ekarpenik jaso. Eta gaur, onartzera gatoz, mila esker. Beste interbentziorik? Bozkatzera pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. Onartua gelditzen da, 6. puntuan, antolaketa lorrian alkateak emandako dekretuen berri ematea. Hor daukazue, 7. puntuan, alkatearen ebazpenen berri ematea, hor dauzkazue ere ebazpenak, eta 8. puntuan, hezkuntza publikoa defendatzeko eta... Bale, a ber. Bueno, gai honen inguruan, gure gauen esan, kudeaketaren inguruan alkateak hartu zituela Ander Garaien bajaren inguruko lanak. Ander Garaiek, eta dakigun bezala aita izan da, zorionak Ander, eta aitatasun baja bat hartu du, hau da baja aurre ikusi zizakeen, danok aurre ikusi genezakeen baja bat, bai? Orduan, horren ondorioak izan dira, alkateak hartu dituela bere funtzioak, berez alkateari dagozkio, ezta? Eta, zelabait esan nahi genuen, etxakula bape ondo pertsatu batzorderik ez egotea, bera joan danetik. Herriak jakin desan, Anderrek 3 batzorde eramaten ditu, kirola, barne saila eta ogasuna, eta ez da egon batzorde bat bera ere, bera joan danetik. Baina alatabe, hori hola izan da, gauza askotan kudeaketa edo gestioa errenka egon da, ez? Eta adibidez herria egon da, hilabete terdi zinema gabe, zineman lan egiten duten beste 2 pertsona bai aitatasun baja hartu dutelako, eta ez duzue aurre ikusi baja horrek betetzeko bete behar zirela, eta orduen arrapaladan presaz hartu behar izan duzue erabaki bat sartzeko ahalik eta azkarrek, jaber zineman noiz jartzen izan martxan. Hilabete terdi zinema gabe. Kirolaren arloan, esan kritikatu nahi dugu, Mojategiko komunak eta aldagelak, nazela itxita, beste kirol zerbitzu batzuetan, posible danean, kirol bai aldagelak eta bai komunak erabiltzia. Eta honek ekartzen dago, adibidez, gaztegunean, han kirola egiten zabien, ez dakizan, atletismo, rugbiko, neska batei, jetxikakola, hilerokoa, eta bere gurasoak fan behar izan ziela bere bila, ezaukelako nun aldatu. Eta futbolian eta usen umiak, mutikuak eta neskatilak, ezin aldatu eta ezin dituzte erabili komunak. Eta hobe ez da konpondu. Azokarekin be, abuztuan, ez dakize gertatu zen, batean hornitzaileak ezin ziren sartu, erabiltzaileak handanak pilatuta, eta inoko, ezinatzaion eman herriari, inolako azalpenik iazer gertatu zen. Eta, zer esanik ez, idezapide administratiboa, zaitik aurten, abuztua abila izan da. Eta udal honetan, 11-tik 30-ra, ez da izapidetu ezer, ez dalako planik egin, eta egon dielako, erantzun gabeko izapide pilo bat. Eta, uste dugu ez dala, kudeaketa eskasa dala hau. Interbentzioak, Ander? Txaldean, harritzen duzta goizeko batzordean atera ez izena gai hau, santuko lotzun gai guztien gainean atera duzun gaiak, zegar goizian batzorde auki dugu, barna antolaketakoa, eta bertan bebai atera zeiken. Aurre ikusi zan, esplikoko amaian txokikoa, aurre ikusita zauen, lanpotza bat zauen, lanpotzara josan, baina lanpotzako pertsona batzuk, beste lan bat aurkitu dauen, eta junin diz, lanpotza guztia deitu zen, eta esan inoz geratu aurre ikusita zauen, baina aurre ikusita zauen ustailan, oza, ez abuztuan, ez irailan, ustaietik zauen aurre ikusita. Pertsonal zaila, lanian zauen horrekin gertatu dana da, lanpotzara jodela, eta lanpotza hortako pertsona batzuk beste lan bat aurkitu da bilako, ez dala lortu. Eta horregaitik deitu da presasko lanpotza bat sortzeko. Hori holan, dago izian azalduko notzun. Kirolen gaia, Mojategiko gaia, gai hau baitza
Uztailetik, ekainetik da bilantzen, kirol teknikaria eta ni egon ginen kirol elkartekin, landu zan protokolo bat, eta beraiei azaldu jakien zeintzu zien funtzionatzeko erak entrenamentuetarako guztion adostasunarekin. Oin badabiz, bai, ni egon nintzen bilera hortan, eta bazekiten, eta eurak ondo ikusten zabien, asteko holan hastia. Oin badabiz, bilera gehiago hitzen teknikaria klubekin, poliki zabaltzeko instalazioen gauza gehiago, protokolo bat jarraituz. Eta abuztuan funtzionatzeko era, urte ezberdinetan, modu ezberdinetan funtzionatu da, aurreko urtean egon zan funtzionatzeko era bat, aurten egon da beste bat, gai hau landu da batzordean, landu da sindikatuekin, akordio batera iritsi izan eta erabaki izan abuztuko lan jarduna horrela izetia egokien azala sindikatu eta pertsonal sailaren artean. Eta horregaitzik irek izan, hori bebai uztailean hartutako erabaki bada, ez aurrera orduan. Erabakiak hartu diez, funtzionamentu egin da, egon diez arazo batzuk guretik at izen da, amaiantzokiaren kasuan, eta horri soluzio batzuk jarri diez. Sail guztiak, nik gestionatzen ditudan 3 sailak martxan egon diez, gestionatzen egon diez, Mariak eraman dago efectivamente gestio hori, berakin egon diez bileretan, berakin landu dago guztia, eta funtzionamentua mantendu da ni egongo benintz berdin. Besterik ez. Berdin ez, zatik ez da egon batzorderik, hori hasieratik, esate dutzut. Berdin ez. Eta gero beste berdin ez, zatik hemen egon garenok ikusi dugu, berdin ez dala joan, zu egon zarenetik, ez, zu falta zaren denbora horretan. Eta, esate dutzut, ez da adibide bat, hain geba estelako prisia eta inbestelako prisia fiskalidadearekin. Ez, uztailaren 27an, ordenantza fiskalekin izugarrizko prisia sartu zuen, zatik lehen aurreatu behar zan, aurrekontuak landu behar ditugu, aurrekontuak hasiko gara lantzen, ez datorren asteko ogasun batzordean, zatik zebai zerrendan ez dago. Orduan, noiz izango da azaroaren lehenengo astean? Orduan, izango da, betiko bezala, isa urtero egondan bezala, ez? Gestinua ez da izan zu egongo bazina bezala. Eta mojategikoa adibidez, uste dut dala kritika bat oso logikoa. Eta adostasuna egon dala zuen aldetik, ez dakit ze adostasun motara egongo zarien helduta, baina partiduak aspaldia zidie. Eta entrenamentuak aspaldia zidie. Eta guri behintzek eskaku ondo pentsetan, mojategin ez arrez egitea, komunak eta aldabelak neskabutikoak erabili deixien. Eta entrenatzen ari dien bitxartean, txixaitxera, joan behar izetia, sasiartietara. Zortzigarren puntuan, hezkuntza publikoa defendatzeko eta ikasgeletara buelta segurua bermatzeko elkarrekin Arrasate Udaltaldeak aurkeztutako mozioa. Abuztuaren amaieran, hezkuntza administrazioen artean lortutako akordioek pandemiaren aurrean zer higiene neurri aktibatu behar diren adierazi besterik ez dute egin. COVID-19 kutsatzea eta hedatzea saihesteko beharrezko baliabideak mahai gainean jarri gabe. Ez da eskolara modu seguruan itzultzea finantzatu nahi izan, nahiz eta hezkuntza komunikabideak pandemia hasi zenetik eskatzen duen. Kontua da, bi oinarrizko eskubide uztartzea eta ez behartzea horien artean aukeratzera, osasunerako eskubidea bai, baina era berean, eta ez garrantzi gutxiagokoa hezkuntzarako eskubidea. Badakigu, funtsezko 4 neurri zehatz daudela bi eskubideak osasunerako ahalik eta arrisku txikienarekin uztartu ahal izateko. 0 arriskua ez baitako, eta hezkuntzari dagokionez berme baina handienarekin. Benetan, inorratzean gera ez dadin. Ratioa murriztu gehienez 15 ikasle ikasgela bakoitzeko, haur hezkuntzan 10. Irakasleen plantillak handitzea eta egonkortzea. Irakasleen 133 gehiago. Espazio zabalak gaitu eta sortzea, zentro publiko itxiak berreskuratzea. Udal espazio publikoak gehitzea, berriak sortzea. Langileen kopuru handitzea eta hornitzea.
erizaintza, garbiketa, gizarte hezkuntza, orientazioa, PTSC, administrazio langileak. Baina neurri horiek finantzazioa eskatzen dute, hezkuntza publikoan inbertitzea eskatzen dute. Egiaztatu dugu, Arrasateko ikastetxe publiko zein pribatu batzuetan ez direla betetzen ari Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak ezarritako protokoloak. Ez betetze horien artean, azpimarratzekoa da, ez dela errespetatzen ikastetxeetan jarduteko protokolo orokorrean ezarritako 15 ikasleren ratioa. Kontuan hartuta, batitugula beste espazio batzuk erratio horiek bermatzeko. Bestalde, atzeman dugu ikastetxeren batean, ere ez dela betetzen ari protokolan ezarritako lanaldi trinkoa. Ikusten dugu beste akatsetako bat, eskola egunaren irteeran kontrol txikia izatea da. Horrek gurasoen pilaketa eragiten ditu. Eta gure ustez asko hobetu antolatu beharko litzateke. Une honetan, hezkuntza sistema publikoa babestu egin behar da. Hezkuntzarako eskubide konstituzionala ematen eta bermatzen duen egitura baita. Eta haren babes handiena aurrez aurreko hezkuntza segurua bermatuz egin behar da. Hezkuntzarako eskubide osoa presentziala izan behar da, beti ere higiene eta osasun egoerak horretarako aukera ematen badu. Horregatik, inoiz baino beharrezkoagoa da pertsonalean, baliabideetan eta espazioen egokitzapenean behar dena inbertitzea eta hezkuntza sistema osoa ondo planifikatzea, eskolara segurtasunez itzuliko dela bermatzeko. Egun horietan, hezkuntza administrazioak egiten ari diren edo egin behar dituzten erabakiek eta inbertsioek osatuko dituzte datozen urteetako hezkuntza praktikak, baita pandemia amaitu eta gero ere. Horregatik guztiagatik, Elkarrekin Arrasate Udal taldeak Podemos Ezker Anitza IU, honako erabaki hau hartzea proposatzen dio osoko bilkurari. Akordioa, lehenengoa, irakasleak eta irakasle ez diren langileak kontratatzeko eskatzea, ratioa jaisteko eta COVID-19 aurreko segurtasun distantziak eta prebentzio protokoloak bermatzeko, bai eta aniztasunari modu inklusiboan erantzuteko ere, hain konplexua den ikasturte batean. 2. Eusko Jaurlaritzari eskatzea behar diren higiene eta osasun neurriak har ditzala ikasturte berriari modu seguruan ekin ahal izateko, gelen, maskaren eta ikasleen artean behar diren baliabide guztien banaketa bermatuz. 3. Eusko Jaurlaritzari eskatzea behar diren baliabide ekonomikoak udalen esku jar ditzala. Pandemia horren ondorioz, ikastetxe guztietan ikasturte hasieran egin behar diren garbiketa eta desinfekzio premia beharrei aurre egin ahal izateko. 4. Tokiko gobernuari eskatzea, gainerako administrazioekin lankidetzan aritzeko eta ikastetxeen espazioak handitzeko erabil daitezkeen zentroen, lokalen eta espazioen zerrenda egiteko konpromisoa bezala. Horrela, ratioa jaitsi ahal izateko eta COVID-19 aurreko segurtasun distantziak eta prebentzio protokoloak bermatzeko. 5. Eusko Jaurlaritzari eskatzea, hezkuntza telematikoa bermatu ahal izateko behar diren baliabide materialak eman diezazkiela ikastetxe publikoei eta egin ikaslei. 2020-2021 ikasturtean, irakaskuntza jarduera presentziala berriro eten ahal izateko. Interbentzioak, Igor? Bai, bueno, hasteko esan barra daukat, ez daukala hitzartzen handirik egiteko intentziorik puntu honetan, ze gainera mozioa Ezker Anitzako kideek ondo landu dute eta oso ondo azaltzen da bere kabuz, baina justu orduan, bazkal orduan, Pedro Azpiazu Aiotako Ogasun Sailburuaren hitzak irakurri ditut. Jaurlaritzako Aiota eta PSren gobernuak murrizketak eta austeritatea atzean utziko dituela esan du 2021ko aurrekontuen lanketan. Hitz hauek bi pentsamendu sortarazi dizkit. Alde batetik, azken bi legedietan, bai Aiota eta bere makulu den PSek etengabe konbentzitu nahi izan gaitu, ez dela, ez murrizketa, ez da ere austeritate politikarik egin. Inola ere ez, oposizio politiko eta sozialaren eduki gabeko akusazio hutsak zirela esaten ziguten. Bai Jaurlaritzan, bai Aldundian, baina baita udaletxe honetan ere. Eta orain derrepentean, Azpiazu jaunak arrazoia eman digu. Eta urteetan gezurretan ibili direla aitortu. Politika neoliberalak burutu dituztela. Aurpegia galanta batzuena. Osasun Sailburuaren hitzak sortarazi didan bigarren pentsamendua zera da.
orain arte gezurretan ibili bada, zergatik sinistu behar diogu orain. Nola baiestatu, jentzale eta sasi sozialista, hots sozioliberalen hitzak ez direla berriz ere iruzur hutsa. Eta esango duzue, arrazoiarekin, zer ikusi dauka guzti honek aurkeztutako mozioarekin. Guztiz perfektu du datorkidala EAJ eta PSeren politika eredua bilesteko. Ikus dezagun, historia garaikideko krisi latzenaren aurrean, Jaurlaritzatik eta beste erakundetatik hartu duten jarrera hezkuntzaren arloan. Martxoaren 14an, konfinamendua hasi zenetik, jakina zen 2020 eta 2021 ikasturtea etzela aurrekoak bezala izango. Ekain bukaeran, hasi ziren lehen aldarriak ikasle, irakasle eta hainbat ikaskuntzako eragileen aldetik. Jaurlaritzari planifikazioa eta neurriak eskatzen. Uda oso bat igaro eta inakzioa Jaurlaritzaren aldetik erabatekoa izan zen. Historia garaikideko erronka handienaren aurrean, Jaurlaritzak eta hezkuntza sailak inkonpetentzia larria azaleratu dute. Iniziatibarik gabea, beharrezko baliabiderik aurreikusi gabe, ikastetxe eta zentroak bere baitan abandonaturik utzita, zorionez, ikasle, irakasle, guraso eta ekintzaile gizarte sendoa daukagu Euskal Herrian. Eta Jaurlaritzaren eta beste instituzioen desastrearen aurrean, ezin izan dira geldirik geratu. Zuen gobernuen, hainbateko gobernuen eserezaren aurrean, ikasle mugimendu eta langile sindikatuekin batera, ELA, LAB, Estelas, Komisiones eta UGT batuz, ez dela gutxi, lortu duzue, greba bat antolatu behar izan zuten irailean, 180ko jarraipena izan zuen grebak. Eta joan den astean, eragile berberek manifestaldi jendetsuak batu zituzten erkidegoko hiriburuetan. Milaka eta milaka pertsona alderri hauen atzean inguratuz. Mozio honen bitartez, aldarrikapen hauek udal batzar honetan mahaigaineratzea gure izan dugu. Udal alderdion babes politikoa jaso dezaten, behin babes soziala aitortu dutelarik. Ez da zentzugabeko ezer. Guztiz kontrakoa. Hezkuntza publikoa, ikasgeletarako buelta segurua eta euskaldun guztion hezkuntzarako eskubidea bermatzea oinarrizko minimoak dira. Eta hortarako, eta errepikatzen dut, historia garaikideko krisi handienean murgildurik, ezinbestekoa da beharrezko bitartekari, baliabide eta pertsonalean inbertitzea. Azpiazu jaunak dioena egia bada, austeritatea atzean utzi behar baduzue, zuen Kristina Uriarte hezkuntzako sailburuoiak uztailean esan zituen hitzak atzera botar behar dituzue. Bertan esan zuen ez zuela irakasle berri kontratatuko, ez da inbertsio berri handirik burutuko ere. Eta konbentziturik nago, batzutan zalantzak dauzkat, baina konbentziturik nago, nezita proiektu politiko kontrajarriak izan, sakonean, zuek ere badakizuela hemen eskatzen dena zentzuzkoa dela. Arrasateko ikasle, irakasle eta guraso komunitateek botere publikoen estaldura behar dutela momentu zai honetan. Edo bestela zaidazue niri aurpegira, ezaidazue arrasatearrei aurpegira, euren seme alabek, irakasleek, ez dituztela ratio justuagoak merezi, ez dutela irakasle gehiago behar, edo ez dutela beharrezko inbertzerik berezi hezkuntzan. Edo bestalde, gure proposamen hauek partekatzen badituzue, mesedez ez ezazue beti egiten duzuen bezala, zuen botoa aitzakia burokratiko edo semantiko baten atzean eskutatu. Eman ezazue aurpegia arrasatearren alde, eta buskatu ezazue baietz. Maider? Bai, guk bat egingo dugu mozioarekin, kodifikazioa arazo bateratik Igorrek eta Bixok lehen hitz egin dugu, bi ñabardura esango nahi genituzke, eskola publikoan eta bai kontzertatuan exigitu behar direla neurri hauek, ze gure herrian bai baten eta bestian arazo berdinak gertatzen ari dira, eta uste dugu 5 puntuak bete beharrekoak direla. Eta hori bai, baliabideak eta erantzunkizuna langileetan ez daizela jauzi. Hori oso garrantzitsua da, zetik ikusten ari gara COVID-aren estalki horren barruan, hezkuntzan bebai, erantzunkizun batzuk politikoak, administrazioak hartu barik, hezkuntza sistemara eta bertan lan egiten duten irakasle, jantokiko langile, garbitzaile eta barretan gainera doiela. Orduan nik uste dut bat egingo dugula ñabardura horrekin eta gauz mozioarekin.
Interbentzioak, Anoska? Bai, kaixo berriz ere. Beno, Urizar jauna, zuek aurkeztutako emozio honetara berriz bueltatuko naiz, ni Azpiazuren hitzen balorazioetan ez naiz hartuko, Arrasateko zinegotzi eta bozera maila naiz, momentuz. Orduan, bueltatuko naiz zuk aurkeztutako moziora. Lehenik eta behin egia da, gaudela momentu batetan, eta hori arrazoizkoa da, eta guztiok bat egiten dugu, gaudela momentu batetan pandemia honen barruan, gainera gutako gehienok eta asko gurasoak gara, seme-alaba ditugu, eskoletan, ikastetxetan, unibertsitateetan, eta badakigu ez direla garai errezak. Ez dira garai errezak hezkuntza sistema komunitate osorako. Ikasle, irakasle, garbitzaile, jantoki guztientzako. Eta horrekin guztiz bat egiten dugu, egoera ez dela zaila dela eta ez dela egoera erreza. Hau esan da, nik zure moziora egiten dut. Eta zure mozioan, eskatzen dezunen arabera, lehenik eta behin zuk hemen argi eta garbi baita uzten dezu ez, alde batetik Arrasateko udaletxeari guk ez dauzkagu hemen eskumenak, zuk ondo diozun bezalak eskumenak Jaurlaritzarenak dira, eta bai gogoraraziko dizut ziur ezagutzen dezulako aurreko astean legebiltzarrean, irailaren 23an eztabaidatu zen gai hau alderdi politiko guztien artean, eta onartu zen oinarritutako dokumentu badago, eta ez badaukazu bestela helaraziko dizut, Urizar jauna, non lankidetzarako oinarriak ezartzen diren, bai hezkuntza sistema komunitatea, administrazioa, sindikatoak, guraso elkartean eta guztien arteko kolaborazio eta lankidetza batetan oinarritutako lana hasi daitezen eta hortan ari dira. Bildarratz jauna lanen hasi danetik, bilera ezberdinetan ari da eta hori da Jaurlaritzak esan duenez jarrituko duten bidea. Hori Jaurlaritzari dagokionez, eta baita esango dizut, irailaren 11an, baita hezkuntza sailak eta eudelek, non udaletxeak eta hor alderdi politiko guztia gauden, hor baita beste oinarrizko lanketa bat eginda eta baita adostu da lan ibilbide bat, baita eudel eta hezkuntzarekin. Eta ja, Arrasatera joan da, Arrasateko gaietara joan da hemen, batez ere puntu batetan hitz egiten dezulako tokiko gobernuari egiten diozu eskaera. Harritzen gaitzu, ze etxeko lan hori egin dugu. Lokalen eta espazioen zerrenda egiteko konpromesoa hartu genuen, ze hori izan zen etxeko lan bat, genaukala ja abuztutik, eta guk iraian esan genuen, eta la Merced eskaintzen genuen espazio moduan behar izan ezkero. Eta gero gehiago esango dizut baita Urizar jauna, udal gobernu hau egon da Arrasateko hezkuntza ikastetxe eta ordezkariekin eta guztiek adierazi dituzten bete beharrei saiatu gara erantzuten eta egon gara beraiekin. Gehiago esango dizut. COVID-aren inguruan, hau da, egia da eskatu dutela baita, errefortxo bat batez ere garbiketa kontuetan. Eta hortan ere, parte hartu dugu, hortan ere, baiezko eman dugu. Hau da, guk ere egunerokotasunean guri dagokigun heinean, Arrasateko hezkuntza komunitatearekin kontaktuan gaude, lankidetzan gaude eta kolaboratzen dugu. Eta horrela jarrituko dugu, badakigulako ikasturte zaila izango dela. Eta ulertzen duguna da, orain guzti hori tokatzen zaigula, elkarrekin lan egitea, lankidetza eta kolaborazioa. Eta Arrasateko udal gobernu honek horretan diharduko du. Besterik ez, mila esker. Bai, Igor? Bai, lehenengo da behin, esan duzu, iraian 25ko bilera horretan, gustatuko ditzateke gogoraraztea, gehiengo sindikala bezala eseri, zer entrada, aldarrikapen gehienak, hezkuntza departamentuak, eserezean utzi zituen, eta bilera hori eserezean geratu zen. Oraindik eragileok, eta horregatik egin dute manifestaldia joan den astean ostiralean Euskal Herriko hiriburuetan, ez daude batere ados zuen jarrerarekin. Mozioaren borondatea, puntuz puntu, batez ere inbertzioa, politikoki inbertzio bat eskatzea da, aipatu duzu Arrasateko puntua, baitxaroten dagoen, zebanekin aipatuko zenuela.
kriston lana harrigarria eta laudugarria benetan, eudelek eskatu dizuelako gutun bat bidal izatea. Hori izan bada zuen kriston aportazio itzela, txarotzekoa, baina onartuko didazu guri pandemia egoera honetan gutxiegi iruditzea horrelako ekintza xume bat. Gainera udaleko hezkuntza sailetik barkatuko didazu, baina bilera horiek guri ez dugu ia zer informatu horren gainean, egongo zirela, are gehiago, guk nire taldetik eskatu nuen, hezkuntza saila hezkuntza kontseilua bateratzeko, alberdiok egoteko, ikastetxeekin, eragileekin, eta ukatu egin zitzaidan eskaera hori. Esan zuen udal gobernuaren hitzetan, ez zegoela inongo beharri momentu honetan, eta bilera hori aurrerago ikusiko genuela. Uste dugu, egoera honen larritasunak merezi duela hausnartzea, ze behar berri duten eta zer egin dezakeen udal honek egoera hori konpontzeko. Eta, mozioak bai arrazitu puntu bat dauka zuzenean udal instituzioari begira, baina mozio politikoa da. Zu ez zaude agian akaso dadoz erratioak hobetu behar direla ikasentzako, pertsonala kontratu behar dela ikasle eta irakasleen baldintzak hobetzeko, benetan ez zaudete ados egoera honek merezi duela apustu publiko eta kontzertatuen aldeko apustu egitea? Esan baina da ez, azken finean mozio horretan datza. Ez bazaude ados, esan ez daude ados. Maider? Ez, ni bakarri gure nauen ez estatziak zuk esaten duzu lankidetza horretan, ez da egia, gontzariela hezkuntza komunitatearekin, segu egon gara hezkuntza komunitatearekin kultua hasi baino lehen hau, eta esan duzku zuek esariela beraiekin egon. Orduen, eura gezurretan dabiltz, erosuen gezurretan zabitze. Euska? Maider, ez sartuko ikamika horretan batzu gezurra, bestea gezurra, gustatzen zaizu konfrontazioa bueltatzea. Ni konfrontazioan ez sartuko bata gezurra guk egon gara beraiekin, eta hemen daukagu refortzerako zerrenda osoa daukaten egin diegun beraiek egin duten eskaerakin, ikastetxe askok egin dute eskaera adizionalak eta legukuak lagatzeko eta guzti erantzun diegu. Ez nahi sartuko ni konfrontazioan gezurra zeinek esaten duen eta zeinek ez. Eta Urizar jauna esaten dizut, guri dagokigun enean, Arrasateko udalak gure betebeharren inguruan eta Arrasateko hezkuntza komunitateak beharretarako horregongo garela eta beste guztiak, espero dugu guztien kolaborazio eta lankidetzarekin kurtso honi aurre egitea. Eta barkatu ez dut esan, eta aurka bozkatuko dugu. Bozkaketara pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka. Hamabi ezezko eta 9 baiezko. Ez da onartzen. 9. puntuan, galdeskeak. Galdeskeak, bai Maider? Bai, hiru gai dauzka. Bat da, esatia ez gauela jameren inguruan, musika eskolaren inguruan, itxuraz ez gauen nahiko tontotxua gara eta ez gauen ulertu oso ondo zer gertatu zen pleno honetan, ez? Kompetentzia guztiak kendu zeniotenien sailari gobernuak hartzeko, gai hori, esan zeniguten behin eta berriro, bai Ezkurra Andereak eta bai alkateak, puntualki informatuak izango ginela, guztiaz asarduratzeko, informazio guztiak gaula, baina, klaro, esate batzu, tontotxuak emute gauzatik, ez gauen ulertu, puntualki informatuak izango ginela prentzaren bitartez. Eta, klaro, hori izan zen gauzia. Itxuraz, puntualki informatuko gaituzte, hoiek. Zer, ez degunean, abala berreskuratzearen histori hori, enterau gara eta zuen kide bat bebai, batzordean nola aitortu zuelako, enteratu da prentzaren bitartez. Orduan, berriz esaten dizut, eta ez da konfrontazioa anuska, da zuen hitz propioak ez dituzuela sinisten, eta ez dituzuela aplikatzen. Osea, abalaren berreskuratzea, prentzan agertzea, guri esan gabe, abalaren berreskuratzea ez da nizenola, baizik eta abala hor dau, eta egon da hor beti, baina, bueno, oin zamioztu zu hori hola dala, ez? Baina horrekin notizia itzen duzue.
Orduan, ez dakit, zer da notizia bat, da berreskuratu indala, da hor dauela, prentzara joaten zariek, guri ez duzko erreza. Hori, itxuraz oso puntualki informatuak izango gara. Bigarrena da, Buruko San Juaneko zubiaren eta ferroren inguruan gure eritzia emautera batoz plenoan, emundugu batzordean, baina emutera goiaz. Eko bulebar izeneko urbanizatze lan horreikin ez gauza doz, ez gara egon adoz, eta datozen garai larrisekin, ekonomikoki, uste dugu bertan bera utzi behar zala, baina, zuek aurrera bota dozu horrekin, eta, topatu gara, expropiazioa, hasieran expropiazio bezala planteatu izan gauza batekin, baina, zubi horren botatzearekin, ezta? Guk publikoki esan behar dugu ez gauzela bat ere ados hori botatzearekin, eta are gutxio batzo hirigintzako aktan agertu zanakin, ez? Alde batetik esaten da, edo sustengatzen da arkuaren botatze hori, zelabait emakumean edo puntu ilun horren baitan. Hain da perspektiba urria hirigintza zinegotziarena, ondion deitzen duzala puntu baltza, gaur egun deitzen dana puntu iluna. Hori, hortik hasitza. Puntu ilunak asko dauz arrasaten, ez dakit gainera ez dauen zerrenda batin ja, eta ez duzu eduki inolako interesik eta borondaterik azkenengo 6 urtietan bat berabez konpontzeko. Gustatuko litzaidake jakitzia, Ibon Arruke dakixen edo ez zeintzuk dien puntu ilun horrei, zerrendatzeko gai izango zan, eta esateko azkenengo 6 urtietan zeintzuk konpondu diren eta zeintzuk ez. Baina oinarritzea, zubi horren botatzea, genero perspektiba batetik, bentzetajat, lotzagarrixa. Zaitik azkenengo 6 urtetan ez da ezer hirigintzan udal honetan, genero perspektibatik. Hori lehenik eta behin. Bigarrenik oso larria iruditzen jaku aktan jartzen dauena laguntalde bat etorri zala zuekin hitz egitera, laguntalde bat, kaletik txikiteuen zazen, eta nola maritxu jajoi ez zeuen, etorri zien ona zuekin berbetan, ez? Laguntalde bat. Eta laguntalde horrei esate jako, sexu eta adin eta gizonak zielako ez da biela ulertzen, perspektiba, ez da biela ulertzen zuek esan nahi dozuena, emakumeen babes horrekin. Laguntalde horren barruan, zuen gobernuko kide bat dau, eta arepe itxuraz ez da ulertzen. Nun oinarritzen zarien, genero perspektibatik botatzeko, zaitik zubi hori botatzen bozue beste 3 geratzen dira. Eta genero ikuspuntutik beste 3 di asko arriskutsua hori baino. Eta emakumeak, hemen bizi izen garen gaztiak eta emakumeak ondo dakigu, zein dan arriskutsua hua, ero Buruko San Juaneko atzekaldia eta alboro batera Zaldibarko atzekaldia, era aurrekaldia. Orduen ez mesedez oinarritu eta ezin demagogiarik olako gai importante batekin. Orduan, etxaku bape ondo pentsau, zelako perfila jarri jakon talde horrei, eta zuaitzen ikuspuntuan adibidez, esaten da, ez diela botako eta ez diela botako. Hori gezurra da, zaitigu galdera hori egin genuen hasieratik, eta zuek presentatu zenuten maiatzaren 20an, Aitorreri, gure hirigintzara joaten den zinegotziari, eta efectivamente Aitor fanzanien proiektuarekin, joan hirigintzara esaten, baina hemen 3 zuaitz minimo boten bidie. Eta orduen, efectivamente, zuek planteatu zenuten 3 boten bidiela, bai edo bai. Orduen, bebai gezurra esaten duzuenien, printzipioz ez dela inor bat bera botako, igual, bat gaixorik baldin badau, bai, baina ez dela ez. Orduen, horbek gezurra, bai bota bidie zuaitzak. Eta azkenik, etxaku bape ondo pentsetan, auzoari jakon mehatxua, hau da, ero proiektua beratan onartzen dozue, ero urbanizazioa ez da aurrera joango, Buruko San Juanekoa urrengo legislaturara arte. Hori txantai bada, eta ikusten da, espadau jentia ados zuek nahi dozuen hirigintza proiektuekin, ikusten dugu zein dan zuen reakzioa, ez? Ero hau, ero ez daukotzu urbanizazioa.
Orduen, jakin gu aurka gazela, zubi hori botatzearena eta mantentzearen aldekoa garela. Eta azkenik, eta uste dut mozio mesa pleno honetako gai garrantzitsuena dala, ze uste dut atzoko egunean bi gai izen ziela oso garrantzitsua arrasaten, bat izan zen pertsona bat delitu zala Etxebarik, eta bestia izan zen Keparen atxiloketia. Gure ustez oso larria, lekuz kanpo dauena eta denboraz kanpo dauena, herri honei, bere familiari, bere gurasoei, bere lagunei, bere senidei sufrimentua besterik ez dotziena ekarriko, eta ekartzen dotza nahia momentu honetatik aurrera, hemendik gure babesa beraiei, eta gure larritxasuna, ez? Ze olako ekintzek, guri beti ereten duzue lehenengoko kasillara. Behin eta berriro, bai? Eta uste dugu bakea baldintzatu besterik ez daudiela hitzen. Ez dute zertarako laguntzen, bitxikidetzaren aurkako ekintzak dira zuzenki, eta uste dugu arduraz jokatzeko garaia dela. Berresten dugu gure gatazka politikoari irtenbide demokratikoak eman behar zaizkiola, eta benetan uste dugu denboraz eta lekuzkanpo dauzen ekintza hauek benetan bertan bera gelditu behar direla eta danon ardura dela adierazpenak egitea eta irmo politika honen kontra batia. Hori uste dugu. Eta, ekitaldixak daz, eta guk parte hartuko dugu, uste dugulako herri honen borondatearen kontra doiezela. Herri honen gehiengoaren borondatearen kontra doiaz, eta kondenatzen gaituzte, behin eta berriz, aurrera pautsurik ez emutela, baina guk biderretan ez gaituzte harrapauko. Guk aurrera begiratuko dugu, eta gure apostuan irmo jarraitzuko dugu lanean. Igor? Piskat bukatzeko bai, Maiderrek aipatu dauen azken gai honen gainean, ere guztoko ditzadeke bai udal instituzioaren aldetik honen gaineko aipamenen bat, baina atzoko Imanol Lekin eta Kepa preso politiko horien atxiloketek, eta gaur Frantzian izan da beste atxiloketa batek, ez dute biktima bakar baten justizia eta reparazioan lagunduko. Euskal Herrian bizi izan dugun, eta tamalez dirudienez bizitzen jarraitzen dugun gatazka politikoa xamurtu eta konpontzen lagundu baino, atxiloketa hauek zaurietan sakontzen dute. Gertakari hauek estatuko epailetzaren eta segurtasun indarren etengabeko erasoaldean kokatu behar dira. Hau ez da ezer esan gertatzen. Bizikidetza prozesua dinamitatzen dute, eta erakunde baren dela 9 urte, desegin ondoren, garaile eta garaituen kontakizun bakarra esartzen dute. Aipateruko estatuaren sektore hauek, estatuko gobernutik autonomizaturik bizi dira. Eskuin muturraren lagun eta transizio aurreko erregimen frankistaren oinordeko. Hauen agenda gorpuztuz ekintza hauekin. Etengabeko mendeku politika hau aurrez arguiatzea, demokrazia eta justiziaren alde gauden guztion egin beharra da. Sektore hauen goitik beherako erreforma demokratikoa ero desegitea aldarrikatuz. Eraso eta sektore hauekin bukatzea ezinbesteko baldintza izango bai da gatazka politikoa ganditu ahal izateko eta bizikidetza errealitate bilakatzeko. Abarkatuta bide batez, Maiderrek aipatu dago, baina izpitoretan sarek zeben deitxuta dauko manifestazioa. Anuska? Bai, jango naz, Morres Andrea zuk esan dako 3 gaiak, ez, banaz-bana pizka saiatuko nazen erantzuten, edo nire aipamena egiten. Jame musika etxearen inguruan, hor, ez daki batzordan esan da, baina nik hemen publikoki esan hauen. Esan hauen publikoki guk argi eta garbi ikusten genuela balori udal honek zaukala abalarekin geratzeko ez genuela ikusten inongo arazorik. Eta horren prentsan irakurri dezutena balori udaletxeak bere ganatu duela, zinbaz, baina nik hori argi eta garbi baita aipatu nuen azkenengo plenoan, bestela entzun, jartzen du, entzun. Hori lehena, bigarrena, dana dela, batzordean baita galdetu dezakezute edozen gai batzordean. Hori da, batzordeak hortarako dira.
Grupo San Juan, badakizuten niri ere gertuko gaia dela niretzako, ez? Grupo San Danontzako. Vale. Grupo San Juaneko gaia. Hor gertatzen dena, ekobularreko proiektu bat dago, eta hor dago 40 urtetan Grupo San Juanen ez da inungo eskuduntza, hirigintzako eskuduntzarik egin bertan, eta hor ikusi da behar bat, eta hor daude proiektu honen baitzan, hainbat gai, arkuak entzea dala, Biteriko eskultura pasau, eta pixkat Alfonso Jakintxo Amargarren plaza hori, beste aurpegi bat ematea, ez? Eta hori da proiektuak bilatzen duena, eta egon gara bizilagun ezberdinekin, bilerak egin dira, eta badakigu, daukatela bizilagunen artean iritzi kontrajarriak. Eta ez da txantaia, guk esaten ari garena da, Jaun Andreok, guazen entzutera, guztiok hitz egiteko aukera izan dezatela, guztiek beraien iritzia guztienak dira onak, guztienak dira legitimoak, eta esaten dieguna da, beraien artean hitz egin dezatela. Eta daukagu beste bilera bat berriz, ez? Daukagu beraiekin berriz bilera, eta guk beraiekin behin da berriz biltzen ari gara. Eta dago bizilagun talde batzuk ez dutena gauza batzuk ondo ikusten, baita badaukagu, bazen jaso dugu baita beste bizilagun talde batzuen baita eskutitzak edo harrak esanez, bat aurrera egin nahi dutela bai ala bai baita obrarekin, orduan ikusten dugu hor, ikamika ezberdina dagoela bizilagunen artean, eta espero duguna da, guztien artean baita, akordio edo oinarrizko akordio batetara iritsi deixen. Eta udal gobernu honek egin nahi duena da, 40 urtetan Grupo San Juan egon dena guztiz hor ahaztuta egin nahi dena da eskuduntza apropos bat, hori, 2. Hirugarrena, atzoko esan dezu hor familia, 4 familia unitate izan dira, lehenengokoa egondan geratu direna etxe gabe, uste dut batzorde o bilera bat deituta izan zaretela txaldeko lauretan, eta hor pixkat azaldu zaizu zein izan den egoera. 4 familia unitate hauek ja daude Arrasateko hotel batetan daude, gizarte zerbitzuetatik beraiekin kontaktuan daude, eta baita gaude gaiaren gainean alternatiba ezberdinak ematen familia unitate bakoitzari. Gaiaren gainean gaudela. Eta gero, beste atxikoloketan inguruan, batez Arrasaten Kepa Arkauzen kasuan, konstiente gara eta zuekin bat egiten dugu Arrasate Arraskonentzako horrelako ekintza batek oztopatzen duela herri honetako bizikidetza. Eta guk esan dezakeguna da, alderdi politiko bezala eta udal mailan bizikidetza batzorde badaukagula, eta gure konpromesu hau irmoa, bizikidetza maila horretan, bizikidetzan aurrera indaigun, gure konpromesu guztia jarri nahi dugu mahai gainean. Eta kontziente gara atzoko bezalako ekintza batek oztopatu egiten duela bizikidetzako aurrera pauso horiek. Kepa? Zaldeon, ni bina bardunan izkizutekin. Lehenengoa Jameri buruz. Esan duzu, behin eta berriro, batzordea dauela, batzordean galdetzeko, hori esaten diguzu, ia betero ona etortzen garenean, atzo, batzordean galdetu nauen. Inorrek ez zaben gaiatera. Ni galdetu nauen, eta etzan erantzunik egon, berreskuratu indauela udaletxiak. De hecho, teknikoak esan zaben, porque ez politikari batek eta ez bestiek, gobernu taldera atxikituta dauden bi politikariak, ez zuten erantzunik emon. De hecho, PNV-ko zinegotziak prentzatik entera usan ni bezala. Orduan, behin eta berriro esan zinuen hemen eskuduntzak TGB-ri pasatzerakoan puntualki informatuko zitzaigula. Orduan, nun gelditzen da zuen informazioa prentza bidez, edo batzordean behin eta berriro esaten duzuen moduan, porque ez duzue batzordean informatu. Hori alde batetik, eta ni beste nabardura txikitxo bat dokot bizikidetzari begira. Atzo Kepa atxilotu zuten, oraindik faltan botatzen dut publikoki zeu zer esatia zuen partetik, baina bai ikusi dudana da,
asko mugitu zaretela herrixan kartelak, dausen kartelak kentzeko. Normalian, ez baldin bano oker, hilaren batean eta 15ean kentzen dira pankartak eta kartelak herri honetan, ez baldin bano oker bebai dala, gu Mozal legea deitzen dutagun horrei buruz, zuek beste modu batetan deitzen dutazue, gaur uste dut hilaren 6a dala, eta atzo jarri zian pankarta batzuk kepari indarra emunez, azkar kendu dituzue. Beste gauza batzuetan gustatuko litzaidak bai horren azkar ibiltzea. Zimaz. Beste galda eskerarik, bada? Bai. Egia da, bizilagunei esan zaiela ez badutela onartzen aholkua botatzea ez dela inongo interbentziorik egongo 3 urtetan, hurrengo legislatura arte. Bizilagunekin gaude oraindik hitz egiten eta bizilagunekin jarrituko dugu hitz egiten, Maider. Beti zaude konfrontazioa bilatu nahian. Hau edo bestea, beraien kontra egingo dezute, ez, oraindik hitz egiten gaude, Maider, beraiekin hitz egiten gaude. Esaten ari garena da, proiektua daukala oinarri batzuk, eta oinarri honetan dagoela proiektua idatzita eta proiektua landuta. Bizilagun batzuk hori izaten dute, eta beste batzuk esaten dute, egin behar dela bai ala bai, eta ez garen sartuko. Gure asmoa ez da jartzea, ez mehatxuen bidez, ez kontrak jarrian jendea. Gu saiatuko garena da, bizilagunen artean hitz egin dezaten, eta gu bereiekin hitz egingo dugu, bereiekin daukagu berriz begiera, Maider, behin eta berriz, eta saiatuko gara kontsentsu batetara heltzera. Eta berriz esaten dutzu, ez garela sartuko gu konfrontazio politika horretan sartuko, ez gara sartuko, Maider, hor ez gaitxuzu aurkituko behin eta berriz esaten dutzut, behin da berriz. Aikepa. Joa, Luzka, ni uste dut, zu frontenizian hona izango zinala, zara artista bat. Raketakin emate dutzazu paretai, pin-pan. A ber, beti konfrontazio hitza erabiltzen duzu. Eta Maiderreko hori ez dutzu galdetu. Nahi baldin baduzu ni beste modu batetan esplikoko zut. Egixala gezurra den esan gabe, ze badaki zure erantzun zen izan bidan, nahi baldin baduzu nire bai erantzun gotzute, baina pausuak nola joan dian Grupo San Juanen. Hasiera batetan, hirigintza saietik eta hirigintzako zinegotzia Grupo San Juanera joan zian, esanez, arku horien jabetza udaletxearen asana. Gezurra sana, oin dela urte batzuk, hango bizilagunei eskatu zitzaien derrama bat jartzie, eta bapatien etortzen zari esan, ez da zuena da guria, eta bota inbio, ez da lan. Hori gertatu zen, ez baldin bada oso eker. Ibon da hor berresteko edo ez berresteko. Hori eta gero berriro joan zari batzera, eta esan diezue, ez baldin bada eraisten, ez dala esan hemendua egingo, eta hori aurreko asteko bileran gertatutako gauza bada. Eta idatzita dau akta batetan. Ez baldin bada oso eker, eta hor dago Ibon ere berresteko. Eta berriro esan zaie, Maiderrek galdetu dutzu, egisa da, ez da egisa, ez gari konfrontazioan sartuko. Hori horrela da, idatzita dagoelako akta batetan non udaletxeko teknikari batek idatzi dau. Orduan, ez da hemen esatia gezurra ala egia ala gezurra. Gauzak gertatzen dira moduan gertatzen dira, eta gu, zoritxarrez, enteratzen gare, beti berandu zu hau, baina enterau gare, zuek idatzen, edo gobernu honek edo teknikari batek idatzitako akta bategatik. Orduan, ez dugu dudan jarriko teknikari batek idatzi dagoena akta batetan, ez da? Imaginatzen dut, ez beti esaten dozu teknikaria egiten dutena, konfiantza osoa dako zuela, eta gu bai, orduan, hori jartzen dago. Orduan, behin eta berriro, zabiltzat esaten gu konfrontazioaren bilagoa zela. Baina, segurazki, galdetuko bagenie bizilagun batzuei, ez da nahi, porque imaginatzen dut bizilagun asko egongo diala Grupo San Juanen, eta danak iritzi berdina ez dut eukiko. De hecho, imaginatzen dut, zuen zinegotzia hanbizidana, zuen iritzi berdinako izango dela, uste dut. Orduen, gehiengoak esaten dauena, edo behintzat aktan agertzen dana, bizilagun talde horrek esan dakoa, tartian zuen zinegotzia dagoen bizilagun talde horretan, esaten dago ez daudela ados udaletxeak planteatzen duen eraizketa horrekin.
Eta hemen, behin eta berriro esaten duzu, bilduko gara, eta bilduko gara, eta bilduko gara, eta ez dakizen bat mila bider bilduko gara beharra baldin badau. Baina gero errealitateak esaten dau, idatzita elitu dalako, zuek planteatu duzuena dela. Edo egin, edo eraitsi urbanizazioa egin, eta eraitsi zubitxo hori, edo ez da saneamendua egingo. Hori da zuek esan duzuena. Orduan, ez dakit, imaginatzen dut, gainaren egongo zarela, baina hemen da zuen zinegotzia, egintza zinegotzia bileran bertan egon zala, berak erantzun dezake egia ala gezurra dan hori. Ez dozu egingo, ze konfrontazioan ezareten sartuko, eta raketa ondo erabiltzen duzulako. Baina hori horrela izan zen. Ez, bakarrik amaitzeko, kepa, nik bai esan dutena da, proiektuak daukala irizpide batzu, Grupo San Juan erekiko doian proiektu zati horretarako, eta egia da, hor dagoela proiektuan idatzita, eraizketa bat, eta biteri estatu aldatzarena, zuaitzak zikutzarena, eta guk ulertzen dalako, ekugulerbarreko proiektu guzti horretarako, Grupo San Juanerako doian eskuduntza uste dugu dala ona Grupo San Juanerako, eta dala ona Arrasaterentzako. Eta gaur egun proiektua hori da eta horrela dago. Eta hori esan dut, eta lehen baita esan dut. Proiektua, Ekogulabarren proiektua dagoela oinarri horretan oinarrituta barkatu berrizitza erabiltzagatik. Eta hori horrela da. Baina oraindik hitz egiten gaude eta ikusiko dugu zer gertatzen da. Bai, Maider? Bueno, zuk esatu ustezunien ni konfrontazioara sartzea nahi dutela, ez da, Mariak itxen dagoelan, ez? Mariak ez da erantzuten galderak, hori argi eta garbi gelditu da, eta zuek saiestu itxen duzuen, erantzutia. Orduen, gauzia zer da, ezin gobela galderak jakiteko herri honetan hartzen dituzuen erabakiak egiak edo gezurrak diran? Edo guri elearazten duzkuna herritarrak eta esaten duzkuena guk hemen ezin gau galdetu ia egia dan edo ez? Bueno, argi dago ezen, zaitik gainera saiestu itxen dituzue eta ez dituzue erantzuten. Orduan, ez da konfrontazioa, da, ez duzuela hartzen erantzunkizunik erantzuteko. Mariak hemen ez dago erantzuten galdera bat bera bez, prentzan bai, hemen ez. Eta hau da, herri honetako organu politiko gorena. Eta politikan, zuk esaten duzuna konfrontazioa da eztabaida politikoa. Ze gustoko jaten jakitzea zuk ze daukotzun eztabaida politiko edo zuek, eztabaida politiko bezala. Zuen erantzukizuna gobernu bezala da erantzuteak guk egiten gauen galderak. Eta hori pentseta jatzu konfrontazioa da, gurrez gara zartuko, Morraz Anderea eta Maria Olan. Hori da zuen jarrera. Hau da, erantzun, zuek daukozue erantzunak. Eta espaldin badozue erantzun nahi, guk egingo ditxuriko gauena da, afirmazioak bota eta hemen ez da egongo eztabaida politikori. Bakoitzak esan deixela beria eta jazta. Eta ni batzutan galdetzen dutzueten nien gauzak da, dakitzetelako gezurretan ari zariela. Dakitzetelako esaten ari zariela eta errealitatea ez dala egia. Eta hori gertatu zen beste gunien mozera male batzordean. Eta ez dotatara bihar gaia. Baina zuek, ez dozue egisa esaten. Gauza askotan. Eta horra sartzen gauenian atzamarra, hor galdetzen gauenean, erabiltzen duzue konfrontazio hitza. Eta itxen duzue. Eta ez duzue erantzuten. Eta ez duzue zuen erantzukizuna hartzen. Dara gertatzen jakona gobernu honei. Ero teknikariak dira, ero batzordean hitz egingo da, ero nik ez dakit ezebez, ero ez dakit, polaki. Eta orduen, oso erreza da esatea, Anuska, ni ez naz hartuko zuk esaten duzunera. Nik ez duten erantzungo zuk esaten duzunera. Bueno, ez erantzun espozu nahi, baina zure erantzukizuna da politiko bezala. Orduan nun gelditzen da eztabaida politikoa. Prentzan? Morraz Andrea, askotan gertatzen dena da, gure erantzunak ez zaizkizuela gustatzen. Hori da gertatzen zaizuena. Hori da. Eta ez daukat ezer esatekorik. Barkatu eta ez baldin zaizkigu gustatzen, orduan ez dozu erantzuten gu gaizki esentiarazteko. Ez dakit, nahiko kuriosu ibitzen gata. Igual ez zaizkigu gustatuko zuk emandako erantzunak, baina bintzat erantzuna merezi dugu, ez? Nik ustot, maila berdinean gauden pertsona gare eta politikoa gare eta galdera batei erantzutia merezi dugu.
Mina ingo, ez zeuki ardurarik, mina joan itxen da. Pasau itxen da, ez da, ez Epa, erantzun otzuet, danetara gaur 3 puntuei erantzun otzuet, plenoak berriz ikusi, entzun, eta zuen aina itxen no berba nire baitxa. Eta bestela betik esaten dute mesela batzordeak dauzkazute galderak erantzuteko. Beste galderari badau? Bueno, amaiera emango diogu gaurko plenoari. Eskerrik asko danoi.